A ber, zuen gurasoak, bai aita eta bai ama, biak joan ziren, Busturitik... Bai, biak Busturin jaio ziren, eta Gerra Zibile ostean, ba, Euskal Herrian hain egoera gogorra zegoelez, ba, orduen aukeratu zuen Venezuelara jutien. Aitxek. Aitxek, bai. Eta lehengo zaitxe joan zan, eta ba, aitak lana topaza zuenean, baina aitxitxeri, bueno, nire namari aitxeri, ba, idatzi zuen olako gutun bat, baimena eskatzen, ba, nire amagaz eskontzeko. Eta nire aitxitxe ba, onartu zuen eskaera hori, eta eskondu zuen, baina poterez bitartez, hau da, nire aita Venezuela zegoen, eta ma, amen. Ze, klaro,